Zenbatetan egiten duzu topo institutuko maitearekin 25 urte ondoren. Bi txupito, mesedez. Edatearena kontrola dezakezu. Beti kontrolatu izan dut. Aurkakoa dioen okadaz zikindutako esmokin bat daukat. Oraindik institutuko esmokina daukazu? Bai. Benetan? Eta ondo geratzen zait. Ezkutuko arrazoi bat nuen zuen haino ekartzeko. Iesaldi romantikoan eramango nauzu. Horrelako zerbait. Ongitorri Londresera, Maiki. Roxy de Montre, non dago Jersey? Azerolako esnatzea ez da, Mike? Roxane nagusia naiz batzuetan ala ez dirudiena. Norbaitek zer gertatzen ari den esan behar du. Lehen aldia Londresen? Nire lehen aldia da, 3 estatuen ere mutikanpo. Eren egun zerrenda bat lapurtu zuten AEB-ko espioi guztien izenekin. Eta berreskuratzeko, zerrenda horretan ez dagoen norbait behar dugu. Koitadu bat behar dugu, fidatzeko moduko norbait. FBI-aren bezalakoak zarete? Batasunerako. Oarkabean pasatzen den jendea behar dugu. Benetako lana egiten duten pertsonak Erreflexu txarrak. gauzak ondo egiten ditugu. Berak esan duena. Aurrera! Erreflexu txarrak oraindik. Galdi! Zer? Ados, guazen, denak prest. Ondo da, akabatuta dago. Arriskutsua izango da. Beste nora. Tira, guk. Hala, espero dugu. Honek zerbait gogorarazten dizu. Bigarren maila, atezainaren armairu. Hori da. Mike! Kotxean sartzeko, Mike! Baina posten nau elkarrekin egotea. Eta posten nau taberna horretara itzuli izanak. Ez horregatik! Ez horregatik!